Hainbat zergaren igoera eta erretiro hartzeko adina atzeratzea jasotzen ditu besteak beste Greziaren hirugarren erreskaterako hitzartutako akordioak. Ekai Zenterreko Inauta Paolazaren esanetan, akordio horrek erreferendumean greziarrek baztertu zuten proiektua baino baldintza gogorragoak planteatzen ditu. Orain ezarri dizkieten baldintzak bereziki gogorragoak dira, FMI alde batera moneta funtsa edo kanpoan utzi nahi zuten, eta hori ere sartu egingo da erreskatean, eta oso gogor jokatzen du moneta funtsak batetik, eta gero bestetik baitere oso neurri berezi bat egin diete. Hau da, 50.000 milioiko balorea daukan patrimonioa, gobernuaren patrimonio publikoa, funts baten menpe jarri dute eta funts hori hartzeko dunek kontrolatuko dute. Orduan, horrelako neurri baten arabera, garantia bat da, eta gainera Greziak ezin du gestionatu hori. Paolazarentzat neurriokin Greziak austeritatean murgilduta eta itota jarraituko du, eta Europari dagokionez, galdu eginda herrialdeek duten zorra berregituratzeko aukera. Honek aukera bat ematen zion, Greziaren arazoak aukera bat ematen zion Greziari bai, baina Europari berari ere bai. Zorra berregituratzeko eta ekonomia beste norabide batetik berregituratzeko. Karo, kontua da momentu honetan ezarri den doktrina, zorrak ordaindu egin behar direnen doktrina horren atzean dagoen interes finantziero handiek indarra hartu dutela eta baztertu egin dutela alternatibak planteatzeko posibilitatea. Akordioak Euskal Herriari ekarriko lizkioken ondorioen inguruan galdetuta dio, Espainiari estatu moduan zorra berregituratzea komeni zitzaion arren, Espainiako gobernuak ez duela horren alde egin. Apustua hori izan da, orduan gu orain geratzen gera, zorra berregituratu gabe, eta kontuan izan behar dugu gainera Euskal Herria ez dela erreskatatutako herrialde bat. Herrialde erreskatatzaile badala. Ze, Espainiako erreskatea bankuentzat juntzan bezala, guk gure zergen bidez ordaintzen dugu erreskate hori, eta gure bankuak ez dira erreskatatutakoak. Gure bankuak ondo zeuden. Orduan, erreskate hori ez dugu jaso Euskal Herrian. Orduan, gera erreskatatzaileak eta erreskatatuak. Inauta Paolazaren esanetan akordioaren alde positibo bat aipatzekotan, merkatu finantzarioen baretzea da hori. Gaineratzen du era berean, euroaren inguruko eztabaida sakona egiteko aukera galdu egin dela, eta negoziazioetan herrialdeen artean egon diren eztabaidekin ikusi dela, Europar batasuna ez dela batasuna. Herrien arteko solidaritaterik ez dago, estatu batzuk besteekin mokoka jardun dute, gainera, esan bezala neurri, ezarri zaizkien neurriak zigor neurriekin konparatu daitezke, soberania galerak daude, murrizketak daude, hau dena onerako izango balitz, soberania galerak izango balira bizi baldintzak hobetzeko, hasiera baten Europarekin planteatzen zen bezala, gaitz erdi hala ere, ez? Baina ez da horrela, ez?